Gaurko lema ez, hor ikusten den bezala eta lema argia ez, lan duina, bizi duina eta herri duina ez, duintasun hori kontzeptu askotan zabaltzen da eta pixka bat ez da bakarrik laneko duintasuna ez, lan duinak herri duin batea edo bizi duin batea eramaten gaitu. Azkenen hemen erabaki behar ditugu ez, gure lan baldintzak eta gure bizitzeko baldintza guztiak azken finean ez. Eta orduan lan duina eskatzen dugu, herri duina eskatzen dugu eta bizi duina ez. Dana englobatzen duen lema bat da eta hori da, gure lema nik uste nahiko argi esaten du lan lemak ez eskatzen dan. Nik uste ez azken hilabetetan hainbat borroka piztu diela ez, zuk esaten duzun bezala, pentsionistan gaia hor dago pilpilean ez, emakume hona ere bai, langileon borrokak bai, etengabek die, aipatu duen bezala Asunción klinikakok, 5 hilabete daramatzate beraien lan hitzarmen duin baten alde burrukan, eta ez, ikusten dana da, erantzunak badaudela, langileek mobilizatzen diela, eta betire gure eskubideen alde borrokaiteko pres gaudela. Erantzunkizuna badago hemen baita ez, eta esan beharra dago ez, hemen ematen dugu orain PNV-ek aldarrikatu dunez, sinatu dula pentsioen igoera, baina letra txikia ere badago eta irakurri beharra dago. Ez da dana konponduta eta hemen saltzen nahi diena ez da dana aurrea edo ez dana irabazik. Orduan Tolosaldean ere berdina gertatzen da. Nun dago udaletxea Asunción klinikako gaia konpontzeko, nun dago erabaki potentek hartzeko. Falta egiten zaigu. Maiatza bereziki dator beroa, hor daukagu maiatzak 26, pentsionisten mobilizazioa iragarrita da ona, eta maiatzak 30, enpresatan, lantokiei behi da eta bi orduko lanuztea deituko dana, ez? Azkenen eraso larriak etortzen zaizkigu estatalizazioan gaiakin, eraso horiek guztioi eragiten digun erasok die, eta lantokitan erantzuna eman behar zaio, baina herri bezala ere baita erantzuna eman behar zaiola argi daukau.